Bageneukan buruan, eredu batzuk, gertuena bada Liginiano elkartea, Bilbon, baina orain ja desagertu dena, aspaldin desagertu dana, baina izan zen gure eredu bat, bazeuden beste batzuk ere, eta egin nahi genuena bazen espazio bat, helburuarekin edo espazio bat, iritziak sortarazteko espazio bat, bai? Eta iritzi kritikoak sortarazteko mundu itogarri honen aurkakuak, bai? Eta sistema honen aurkakuak. Eta egon ginen hori urtebete lehenago bilerak eta bilerak egiten, azkenean ikusi genuen posibilitatea zegoela, falta zalako, ikusten genuen falta zelako espazio bat autonomia lantzeko, eta baita ere, ba, hori, helburu horrekin, iritziak sortarazteko, eta desagertu ziren proiektu batzuk oso interesgarriak izan zirenak Gasteizen, garai batean, eta ikusi genuen bat zegoela espazio utz bat hor, eta hori dela eta erabaki genuen Zapateneo proiektu bezala sortaraztea. Bai. Eta horrela zen sortu zen Zapateneo, Zapakalean, ez hemen gauden lokal honetan, baizik eta aldemenean dagoen beste lokal txikiago batean hasi ginen, eta gero ja, pasatu ginen ona. Hasierako momentu batean izan genituen liburu gehienak baziren hori Liginiano elkarteak utzi zizkigunak laguntza bezala, beraiek esan dut asko lagundu ziguten hau martxan jartzeko. Eta helburu hori lortzeko, pentsatu genuen oso interesgarria izango zela eukitzea alde batetik, liburu denda, ikusi duzuena hor goian, gero liburutegi bat, liburutegi moduan lan egiten duguna edo, ba, maileguak eta han bertan konsultak egitekota. Eta badaukagu, gaur egun badaukagu beste liburutegi bat ere, nahiko interesgarria, gero Javik komentatuko duela berari buruz, Bredlu liburutegia. Eta gero, hiru gauza horietaz aparte, pentsatu genuen eta hortik dator gure izena, bai, Ateneo bat izan behar zala, ba, eztabaidatzeko eta ideiak eta batrukatzeko. Eta horregatik Zapa, Ateneo dela Zapa, Zapa Ateneo, hortikan gure izena. Eta, bueno, ba, ematen diogu, horri ematen diogu oso balio importantea, bai, aspektu horretara. Zapateneoko goigarren urte urrena dela eta, bueno, ba, ospakizun bat egin genuen, Zapateneo 2002 urtean hasi zen, eta, bueno, pues esan bezala, aurten goigarren urte urrena ospatzen genuen. Eta, bueno, ba, nahi genuen ospakizun berezi bat izatea, eta horretarako, ba, pentsatu genuen agian egokia zela ateratzea apur bat, eta, bueno, pues ere bai ospatzea, ez? Sateliteak edo gertuko jendearekin, eta animatzen zen jendearekin. Eta horretarako, bueno, ba, ospatu genuen Gaztetxean, Gaztetxea ere bai, ba, gertuko lokala sentitzen dugulako. Eta, bueno, ba, hainbat ekitaldi egin genituen, alde batetik antzerki bat, Mostrenkakoekin, eta, bueno, ba, Mostrenkako kide bat gainera Zapateneoko kidea da, ere bai. Gero, ba, gertuko bertsolariekin ere aritu ginen, gero etorri zen DJ bat, bai, beste hemen biltzen, beste talde batean biltzen den pertsona batekin. Eta gero beste bi ekitaldi antolatu genituen lokal barruan, bata Pikara magazinarekin eta gero La Zapa de los Aperribai. La Zapa de los Aperribai guretzako ere berezia da Gasteizko taldeak argitaratu berri duelako eta bueno, Gasteizkoak da Zapateneo biltzen den beste talde antimilitarista eta bueno, bai Zapateneo eta bai Gasteizkoak betidanik egon gara elkarrekin lokal berdinean eta iaia ekitaldi asko konpartitzen eta bueno. Ba, 20. urte horrenaren arira antolatu genuen Pikara magazineren aurkezpen bat. Pikara magazine da gurekin lan egiten duen banatzaileetako bat,
Ateneoan banatzaile desberdinekin lan egiten dugu, Virus editorialarekin, Traficantes de Sueñosekin, Antipersonarekin eta abarrekin, Pepitas de Kalabazakoekin baita ere, baina lan egitea baino ere lankidetza eta laguntasuna nabaritzen da tratuan. Orokorrean Ateneoan egiten ditugun jarduerak, bueno, Ateneo baino da biltzeko espazio bat, ez? Eta solasaldian aritzeko, ideiak partekatzeko, proposamenak ekartzeko, horregatik beti plazaratu dugu dela leku ireki bat, jendea ekartzeko beti prestagoena. Eta hori espazio ezberdinak ditu liburutegiak, bueno, Ateneoak, bata da liburutegia, gure atzean dagoena, hauek dira salmentan ditugun liburuak, lehen aipatutako distrikoak direnak, bueno, distrietakoak direnak, baina baita ere daukagu maileguan ditugun liburuak dituen liburutegi bat. Eta gero, bueno, gure bilera aretoa eta behan daukagu Bredlowek utzi zigun liburutegi espazioa. Ateneoarekin batera ba aurrera ematen dugun proiektua eta liburu denda den heinean pues egunero irekitzera behartzen gaitu eta egunero irekitzen dugu bueno, asteartetik ostiralera 6:30-etatik 9:00-etara eta larunbat goizetan 11:30-etatik ordu bat erdietara. Egunero irekitzea suposatzen du pues egunero egon behar duzula lanean, ez? Eta liburu denda bat izatea fondo konkretu batzuekin ere, pues adi eta lan gogorra egitea liburuen munduan eta apur bat pentsat pentsamendu kritikoa bultzatzen dituzten argitaletxeak eta testuak pues ezagutzea eta saiatzea hemen izatea. Gure lanetik lan egiteko era ere horretan ez da aldatu hogei urte hauetan zehar. Betidanik banatu ditugu txandez bitartez liburu denda irekitzearen beharra edo zerbitzua, eskintzen dugun zerbitzua, horrek albideratzen du ere, bos, egunero irekita lokala egon ahal izatea Ateneoko beste jarduerak aurrera eramateko, baina bestalde pues hori hemen ez daukagu soldatarik, inoiz ez dugu izan, ez dugu ezta planteatu ere inoiz, beti mantendu egin dugu pues Bolondresko lanekin, milaka ez, baina jende asko pasa egin da Zapatenetik eta bueno, txandak eginez aurrera ateratzen dugu liburu denda. Lan egiteko era balioan jarri nahi nuen pues haman komunean egitera bultzatzen gaituelako eta horrek suposatzen duelako pues astero bildu beharra, dana elkarrekin egin behar izatea, informazioa konpartitzea, jakintzak eta praktikak, burokrazia dela, baina ere ba ez dakit testuen ezagutza dela ere, pues konpartitu behar izatea eta oso aberasgarria da. Alde horretatik komunitate bat sortzen dugulako liburu dendaren kudeaketaren inguruan. Eta bestalde ja, pues hori fanzinak eta hemen atera ditut, ekarri ditut batzuk. Hau ere produktu edo material hauek oso maitagarria dira guretzat eta izan dira guretzat. Atera ditut hemen adibidez, Galtzibeltzaren karabinak, baina edizion bat Marle Gaserena, dakizen urtetakoa izango da, baina harribitxia, eta ez harribitxia bakarrik edizioaren gatik. Honek albideratzen du presio merkea, albideratzen du beste lan egiteko era, komertziotik eta logikak kapitalistatik ies egiteko era bat, ere albideratzen du oso ituta ez dago jendea oso testu mardulak edo lodiak, lehenengo saiakera bat egitea gai konkretu bati buruz eta irakurketa errezagoa da eta sarrerakoa, baina hau bezalako material pila mugitu dugu. Ba hemen Zapateneoko beheko solairuan altxor bat daukagu eta altxor hau da liburutegi pertsonal bat. Luis Andrés Bredlow filosofoaren liburutegi pertsonala. Bredlow zen Barcelonan batez ere aritu zen irakasle, filosofiako irakasle bat, alemana zen, baina batez ere Barcelonan lan egin zuen. Eta bera antzineko filosofian espezialista zen, baina baita ere
politika inguruan gauza asko egin zituen, interes asko zituen, eta Pepitas de Calabazas argitaletxean badago liburu bat bere idazkiena, bere artikuloena, Escritos de Herejía, eta bueno, bere liburutegi honetan, bueno, gero komentatuko dut zer dagoen, baina kasualidadez heldu zitzaigun ona gure Zapateneora. Bretlow hil egin zen 1900, osea, barkatu, 2018an, pandemia baino lehen, justo, eta, bueno, bapatean hil zen, ez zuten espero, eta bere emazteak korrika abisatu zuen, Frantzian dauden lagun batzuei abisatu zien, liburu guztiak atara egin behar zirela etxetik. Etxe horretatik bota egin behar zuten bera, eta atera behar ziren, eta nun baiten sartu. Eta korrika furgoneta batzuekin hartu zituzten, eta baita lagun hauek, Frantziako lagun hauek, Zapateneo inguruko beste lagun batzuei deitu zieten, eta bueno, dana azkar egin zuten, eta nun baiten sartu behar ziren, eta bueno, gugan pentsatu zuten, eta ona ekarri zituzten, eta lekua atondu zuten, eta dana prestatu zuten, eta liburutegi hau martxan jarri zuten. Bueno, liburutegi honetan danetari dago, batez ere filosofia, filosofiaren historia dana dago, importantena hemen dago, batez ere antzinako filosofia, baina baita ere politika, situazionismoa, marxismoa, bueno, danetarik, eta baita poesia eta literatura. Bere emaztea, Felicidad, Bretlowen emazteak, etorri zan ona espreski lekua ikustera, ze berarentzat oso importantea zen liburutegi hau Bretlowen gustora izango zen leku batetan egotea. Eta ona etorri zen, bisitatu zuen, eta dana ikusi zuen, eta oso ondo iruditu zitzaion. Batez ere, bueno, bere Bretlowen egiteko moduan beti ba, jendearekiko edo jendearentzat egiten zituen gauzak, boterearen kritika egiten zuen beti, eta beraz gure leku hau eta gure egiteko modua ba, asko gustatu zitzaion.